bat herritan ume txiki bat hurbiltzen zitzaizunean. Ere neurrian jartzen zenekin eramaitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, haundia maitasunean. Ta haundiago bilakatuko zara etorkizunean, zure txikitasunean. Eguno, biletea mesedez. Eskerrik asko. Biletea mesedez. Eskerrik asko. Kaixo. Eskerrik asko. Kaixo. Ondo, eskerrik asko. Gaur ere, bagoa zela norabait. Bai? Beti trenean zabiltza, Josemiel. Bai, baina ez pentsa. Ibili handiak izaten dituzue bertsolariok. Deitu egiten digute eta... Joan egin behar. Bai, baina ez pentsa, nik beti. Bai, beti pentsatu izan dut, galdetu behar nizula. Bilete hemen nonbait sartua izango dut, baina... Eta galdetu egin behar dizut gainera. Esan dizut ordea hemen nonbait sartu dudala biletea eta ez dudala aurkitzen. Nire galdera zera da. Bueno ba, gazte, ni alia uneok. Hori gezurretan ari da beti. Kaixo, Josemiel. Kaixo. Zea bili hemen. Ba, lanera. Zu onera, eta gu berriz Donostiara. Hau ere badela marka. Marka, zergatik? Bertsolariak daudelako Donostian, eta gulazkau txiki entzuteko asmotan. Benetan nahi altzeate? Bai, Josemiel. Orduan nik Donostian kantau behar diat. Bai, eta zu espazoaz gu ere ez gara joango. Memoria kastauta zeukat oantxe, okerreko geltokian jetxinauk. Guztiok gazte, egon nahi baina, gazte ezin egon inor. Hemen bezala ardi zartuak, batzuek bazaudete hor. Ta eskatzen dut zartuarekin, portatu zaitezte jator. Orain auzoan ikusiarren, hori danentzat badator. Atxaldeon, biletea mesedez. Eskerrik asko. Biletea? Eskerrik asko. Baina, Josemiel, nola jetxizara Hernanin? Lana Donostian edukita. Lana hemen zeukanik orain. Lasai gizona, lasai. Lasai, lehen berdin gertatu zaidak, okerreko geltokian jaitsi nauk. Nik ez dizut biletea eskatu, Josemiel. Hemen egon berdin nonbait. Ez du ajola, Josemiel. Nik badakitzu bidaiari zintzoa zarela. Buruak kastau egin zaidak memoria, ez diat ezertako balio. Gehiegin ekatzen duzula burua, horixe daukazuzu. Biletea, raio, hori non ezkutatu ote zaidak pa.
Nik badakitzuk biletea hartzen duzula. Lasaitu zaitez. Bai, baina... Utziozu, ez du zure biletea behar. Zuk ez, ni bai ordea. Zuk? Baina zertarako behar duzuzuk biletea? Zea, jakiteko nora noan. Ze? Gezur hori oso zaharra da. Baina... Bai, hori Einsteinek esan zuen behin. Gu bezala trenean zijoala. Einsteinek? Bai, denboraren abiadura asmatu zuena. Etzen ba oso pizkorra izango denboraren abiadura asmatu zuena. Aizak gazte, etaik non duk biletea? Biletea nik abonua daukat. Abonua, ikastakizketan motel. Zimaurra esatek, ongarria. Gazte denboran, denok badegu, zenbait irrintzita gala. Baina pentsatu behar dana da, pertsona zartutzen dala. Begi gorritu hilez bakandu eta zimurtu azala. Lazkao txikire hortan dijoa, beste guztiak bezala. Denboraren abiadura, inorrez gaude gabonatuak tren honetan txikito, nik behintzat nahiago biletari gabe, geltokia jakin gabe. Gai berezi bat jarriko diogu orain Josemiel iztu eta Lazkao txikiri. Zergatik egin duzu negar bart arratsean? Hiltzala ere oraindik noski urte bete osorik ez. Bart arratsean bizirik zala eginan azute amets. Egun sentian dana gezurra pentsatu detan agabez. Esnatutzean hila segonda orgatik nago negarrez. Egunon, Josemiel. Barkatu, Josemiel, barkatu. Laguntzen dizut nahi gabean, horixe esan behar nizun. Izan ere ate honetatik aurrera pasatzen dena ez paitator alai ez. Hau lanbide tristea gurea, Josemiel. Zuek bestean tristuratik bizizeate? Hilkutxa bat behar dut. Barkatu iztu eta jauna, baina banekien amagaixo zenutela aspaldian eta... Belea beti ardi hilaren usainean? Hilkutxa merkea eta dotorea behar dut, eta oso handia ere ez. Orduan amak alde egin dizue? Bai, zea, etxean dago oraindik. Nire doluminak, Josemiel. Asko sentitzen dut. Jakindia eta ama hiltzaizuela, Josemiel, sentitzeia. Eskerrik asko. Orain umezurtz gelditu aiz.
Barkazaki, ni txikian hauk, baina ume ez, haitu aldek. Ai, Josemiel, gure Maria Inaziare joan zaigula? Ez pa, oraindik ez dela joan. Ai, Josemiel, barkazazu baina, zenba senide zeate zuek? 5. Esaten nion pani prudentxiri 5 zinetela zuek, 5 bizi zeate gainera. Ez? Ez, senideren bat hilatu zu orduan? Ez? Jesus, barkatu, Josemiel, baina ez dizut oso ondo konprenitzen. Ez aldidazua orantxe esan 5 senide zeatela? 5 senide gara, bai, baina bizi, ni bakarrik bizi naiz. Gainerakoek lan egiten dute eta... Barkatu. Hil arte bizi, Josemiel. Bai, jaungoikoak nahi ezpadu ere. Aspaldi danik herririk herri, hemen txenabil munduan. Ni bezelako beste batzuek, badabiltza den moduan. Inoiz parrare ginazera, ni pinita onduan. Haundia hazi ezpanaiz ere, alegin egintzen duan. Osto azpian, izkutatuta, hainbeste jende badago. Nere beharrik ez daukatenak, dira bat baino gehiago. Nere lekuan gelditu bani, ez otenun obeago. Bidean tiroz hil behar naute, iritsi baino lehenago. Zue baizeatela bertsolari honak, grabatzeko modukoa izan duk hori ere. Kakazarra, eskopetarekin etorri behar nik, Ik segi bertxotan, Josemiel. Harrapatuko du kusiorik. Bertxotan? Bai, ez alintzen bertxotanari oraintxe. Ni, baizea, tiroka jardundiat, baina pultsua joana zeukat. Nor arraioari zen ba hemen orantxe bertzutan? Nor, usoa? Usoa? Bai, eta oso ondo gainera. Josemiel, baina jakin aliteke nongo usoa ari zen kantari. Horko horixe bera. Haure bade marka, 3 eskopeta uso baten kontrata. Urruti zegoan hori ordea.
Repetidora bat erosi behar diat nik bihar bertan, repetidorarekin. Etzian ies egingo. Horixe behar diat nik ere. Repetidora on bat behar diat nik. Non erosiko nuke repetidora on bat? Eibarren, zalantzari gabe. Eibarreraino joan beharrote diat, zaldi binez aldago inon erosterik. Bigarren eskuko eskopetaren bat, akaso? Ez, nik ona behar diat repetidora. Aizak, Josemiel, elkarrekin joango gaitu, gerostera. Baina Ziriako, ik entenditzen alde bat ere repetidoratan. Zer? Nik lehengoan, tiro bakarrean botanizkian bi perdiz. Bi perdiz, gezurra eta zikina duk hori erdiz. Nola, nik ez ditudala bota bi perdiz? Enekian izketan egin ziteken igipurdiz. Hazi zeate, kankailua zeate, sabaia jotzen duzu ez zeuen buru handiekin, baina ez dakizue bate izketan. Lasai gizona, oraindik ere badauka kasitzeko era. Gehiago zertan hazi, hemendik aurrera, hemendik aurrera. Lehenagorez aldaukat gizonan tankera, zitalak izateko nahikua bagera, nahikua bagera. Oraintxe sandekegia, zita labil gaur, etzakiat zein erlegaizto keldu dian. Ze, ike liebreak harrapatzen aldituk. Izugarria eiz, Josemiel. Ez, ni euskalduna nauk. Usoa kantari orduan, Zer, nola? Usoa bertso kantari gaur goizean, eta iari entzuten. Bai, zea, uso aurrean jarrita begira geldituko ninduani, ezago bat ere oker. Hori esan diguk, behintzat. Zeo zer asmatu behar da? Baina usoa antzegoan, ordea. Ziriako, repetidora ona erosi nahi diat, Badakik usoa aurrean jartzen denerako. Salam aleikum. Salam aleikum, Josemiel. Repetidora on bat behar diat, Ahmed. Ona eta merkea ez da posible, badakizu, Josemiel. Ona eta ez oso garestia. Badakizu merkezurrekoa gero beti dela garesti, ez da? Arrazoi duk, Ahmed. Baina garesti ordainduta gero merkea ateratzeare ez duk ederra izango. Repetidora on bat orduan. Baina honek eztik saltzen guk behar dugun, zera? Pilatakoa, bietakoa hobe ez da, Josemiel? Bai, eta txikia, patrikan eramateko moduko repetidora. Baina, patrikan eramatekoa, pistola erosi behar alduk. Zuk behar duzuna, hauze da. Baina, Josemiel, zer repetidora mota da hori, guk eizarako behar diagu. Josemiel, zer repetidora mota da hori? Zer raio da hori? Zuek eizeako berdezuela? Baita nike? Bertzorik onenak harrapatzeko? Eta baita ergel handienak, Niri ere jarri zidatean baizena, Ziriako, asmatu zitean norratik. Isegizak txoritan eta lumatuak etorriko zaizkik, jaoko zulora. 5.000. Ez, 2.000? Ez duzarelako 4.999. Hori dut tratu egitea. Konforme? Naizta barruan tristura gorde, aurpegia irri fartsu. Herririk herri ibilizinan, gehienean umotetsu. Goibel zeudenak alaitutzeko,
bazen duen hainbat mezu, txiste kontatzen paregabea, ta bersotan berriz maixu. Txiki handia zinan zu.